Langileriak, Hego Euskal Herriko hiriburuetako kaleak bete ditu Palestinaren alde. Sindikatuek asteazken honetarako deituriko lanuzteak jarraipen zabala izan duela jakinarazi dute. Grebak Gazako genozidioa salatu eta Israeli boikota egitea eskatzea zuen helburu. Zentralek zabaldutako datuen arabera, 110.000 pertsonatik gora izan dira eguerdiko mobilizazioetan. Hego Euskal Herriko industriako enpresetan ere elkarretaratze ugari gauzatu dituzte. Labek, Esteilasek, ESKak, Komisiones Obrerasek, UGTek, CGTek, Solidarik, Iruk eta Enek 3 ordutako lanuztea antolatu dute eta Elak beste deialdi desberdin baten bidez berriz laukoa. Hego Euskal Herriko hezkuntzan deituriko greba orokorrak ere babes masiboa izan du. Egun osoko lanuztea zuten deituta sindikatuek hezkuntza sektorean Palestinaren alde, haur hezkuntzatik hasi eta goi mailako ikasketa zentroetara arte. Euskal Herriko Unibertsitatearen kasuan, EHUk berak plazaratutakoaren arabera, grebak jarraipen zabala izan du 3 kanpusetan, ikasle, irakasle, zein administrazio langileen aldetik, Euskal Unibertsitateko komunitateak Palestinako herriarekin eta bakebidearekin duen elkartasuna islatuz. Ikasle abertzaleak antolakundeak ere greba babestu du eta Palestinar erresistentziaren aldeko aldarria erakutsi du eredu handia direla adieraziz. Milaka pertsonek parte hartu dute Gernika Palestinak deituriko murrunba eta mobilizazioetan. Palestinaren aldeko plataformak arratsaldeko 7:00 antolatu ditu elkarretaratzeak Hego Euskal Herriko 100 udalerritan. Palestinar herriarekin bat egitea eta Israel gero eta gehiago isolatzea eskatzea izan da mobilizazioaren helburua, genozidioa amai dadin eta palestinarrek euren etorkizuna erabaki dezaten Gernika Palestinaren esanetan. Gabon guztioi eta ongi etorri urriaren 15ko albistegira. Hego Euskal Herriko langileriak Palestinaren aldeko aldarria erakutsi du asteazken honetan. Sindikatuek 3 eta 4 orduko lanuzte orokorrak deitu dituzte bideialdi ezberdinetan eta grebak jarraipen zabala izan du sektore gehienetan. 11 eguerdian Bilbo, Donostia, Gasteiz eta Iruñean izandako mobilizazioetara bertaratu da eta hauxe da gure berri emaileek jasotakoa. Milaka langile batu dira gaur Bilboko kale nagusian, sindikatuek Palestinar herriarekiko elkartasuna adierazteko deitu duten mobilizazioan parte hartzeko, besteak beste Israeleko herriarekin harremanak etetzeko eskatu dute. Asko izan dira Bilboko kaleak Palestinaren alde bete dituzten langileak, antolatzaileen arabera 55.000 pertsona izan dira Bilbon eta aldarriak 11 denak Palestinaren aldekoak. Garbin Aranburu Labeko koordinatzaile orokorrak adierazi du egun arrakastatsua izan dela eta elkartasun internazionalista harik eta erraldoia dela. Palestinaren alde egotea, Netanyahu, Trump eta enparauek ordezkatzen dutenaren aurka egotea dela. Sionismoare, autoritarismoare, imperialismoari eta fasismoari aurre egitea dela. Eta dei zuzena egin dio patronalari. Eskatzen dioguna da, enpresei presio egiteko, enpresei eskatzeko Israelekin dituzten harremanak errebisatzeko eta harreman horiek eteteko. Genozidioaren eta kolonizazioaren kontura ezin da negoziorik egin. Hildo beretik mintzatu da Komisiones Obreraseko ordezkaria ere. Israel ezin da zigorgabe irten honetatik genozidioa burutu duenean. Eta horretan, bai gure patronalek, bai gure enpresak eta baita gure instituzioek ere, beren harremanak eten behar dituzte. Israelekin, genozidekin ezin delako negoziorik egin. Palestinarrek hartu dute hitza eta eskerrak eman dizkiote Euskal jendarteari. Internazionala palestinarrez entzun ostean amaitu da manifestazioa. Boikot Israel! Palestina askatu! Boikot Israel! Palestina askatu! Boikot Israel! Palestina askatu! Horixe Bilboko manifestazioak eman duena, Udane Arbeolankidea Donostian dugu.
Euskal Langileriak bat egin du herri palestinarrarekin elkartasuna adierazteko milaka herritarrek kaleak hartu dituzte baita Donostian ere langileak Palestinarekin lelopean. Hego Euskal Herriko sindikatuen deiari erantzun diete herritarrek eta langileek eta Donostiako kaleak jendez gainezka ikusten ditugu manifestazioa. Hasi berritan bandera handia aurrean eta atzetik langileok Palestinarekin pankarta. Euskal Langileriak bat egin du Palestinaren aldeko lanuzte eta mobilizazioekin. Donostiaren kasuan 18.000 lagun batu dira eguerdiko manifestazioetan Hego Euskal Herriko sindikatuek egindako deiari erantzunez. Su-etena benetan gauza da eskatu eta Palestinar herriak aske izateko eskubide osoa duela aldarrikatu dute. Preso guztiak askatzea, nahi dutenek ieslarien itzulera, okupazio eta kolonizazioaren amaiera eta Palestinar herriaren autodeterminazio eskubidea. Hori ala genozidioaren erantzulak epaituak izan daitezela eskatu dute eta Israelekin erakunde eta enpresek dituzten harremanak eten ditzatela. Donostian zutabeak antolatu dituzte Amara plazatik Saguestik eta Antigoko tuneletik abiatuta manifestazioaren hasierako puntuan elkartu direnak. Bulebarrean 12 ekin diote manifestazio jendetsuari. Manifestazioa amaitzen sindikatu ordezkariek protesta eskakizunak adierazi dituzte eta Palestinako komunitateko ordezkari bat ere izan da. Talde palestinarraren musikarekin amaitu dute. Hau izan da Gipuzkoako hiriburutik kontatu duguna, nola doa eguna eta zer nolako elkartasuna adierazi diote Gasteizen? Milaka pertsona bildu dira Gasteizen asteazken honetan Palestinar herriaren defentsan deitutako mobilizazioan. Herritarrek hiriburuko kaleak bete dituzte, bertan Israelek gauzatzen ari den genozidioa salatzeko. Milaka pertsona bildu dira Gasteizen Palestinar herriaren defentsan deitutako mobilizazioetan. Lanuzteak egin dituzte 100 langile karaban eta 12 erdietan Andra Maria Zuriaren plazan elkartu dira. Bertan hasi baita mobilizazio nagusia. Israelgo estatuaren kontrako oihuak ozen entzun dira hiriburu osoan zehar eta oro har goizeko mobilizazioa baketsua izan da. Naiz eta goizean goiz hainbat edukiontzi erre dituzten EHUko kampusean. Sindikatuek eta hainbat eragilek bat egin dute greba egun honetan eta argi utzi dute genozidioa behingoz amaitu behar dela. Adierazpen eta aldarrikapen garbi batzuk egin nahi ditugu. Genozidioaren salaketa, Palestinarekiko gure elkartasuna eta Palestina aske bat bermatuko duen konponbide integral eta oso bat, okupazioarekin eta kolonizazioarekin bukatuko duena. Sindikatuek adierazi dutenez, greba nabaria izan da, bereziki ostalaritzan, merkataritzan, garraioan eta hezkuntzan izandako eragina azpimarratu dute. Eusko Jaurlaritzak jakinarazi duenez, irakasleen 42% lanuztea egin du. Bestalde, eragileek gogorarazi dute igandean indarrean sartu zen su-etenaz geroztik, Israelgo armadak gutxienez 9 palestinar hil dituela. Nabaria izan da Gasteizen Palestinaren alde deitutako lanuztea. Sindikatuek balorazio positiboa egin dute eta batez ere garraioan, hezkuntzan, merkataritzan eta ostalaritzan eragina izan duela adierazi dute. Zelan Iruñako kaleetatik, Irune? Iruñeko mobilizazioan gaude Palestinari elkartasuna adierazteko, sindikatu guztiek deialdi honetan parte hartu dute, ela izan ezik, milaka eta milaka lagun hemen elkartu dira, Israelekin dituzten harreman oro eteteko exigitzeko, sindikatuek adierazi dutenez, jarraipen handia izan dute mobilizazioek eta salatu dute sektore batzuetan zerbitzu minimoak gehiagizkoak izan direla. Arratsaldean ere mobilizazio bat deitu dute hemen ere eta ikusteko aukera izanen dugu 11 telebistan. Amabost mila pertsona baino gehiagok Iruñeko kaleak hartu dituzte Palestinak pairatzen duen genozidioa salatzeko eguerdian egindako manifestazio jendetsuan. Lehen ordutik bertatik languneak, dendak eta zentro publikoak ustu dituzte Euskal Herrian LAB, Comisiones Obreras, UGT, ESK, Esteilas, CGT, Solidari, EN eta 3 sindikatuek deitutako lanuzte orokorraren barruan.
Hezkuntzan greba egun osokoa izan da, eta jarraipen esanguratsua izan du ikastetxe, institutu eta unibertsitatetan. Elak bere kabuz ekitaldi eta elkarretaratzeak deitu ditu eta 4 orduko lanuzteak deitu ditu ere. Sindikatuek oso balorazio positiboa egin dute lanuzteek izan duten jarraipenagatik. Gaurko lanuzte orokorrak agerian uzten du Nafar langileriak babes eta elkartasuna baduela Palestinar herriarekiko eta hori balioan jarri behar dugu. Martxa Golemetik abiatu da eta zutabeak gutxinaka herri eta auzo ezberdinetatik iritsi dira. Giroa baketsua izan bada ere, martxaren erdian istiluak izan dira gazte talde baten eta Polizia Nazionalaren artean. Objektuak jaurti dituzte, tentsiuneak izan dira eta poliziak kargatu du gazteria sakabanatzeko. Antoñutin amaitu da manifestazioa eta azken manifestuak Israelekin konplizitate politiko, ekonomiko eta militar oro amaitzea eskatu du. Mobilizazioetara bertaratutako herritarrek ere zer esana izan dute Hamaikako mikrofonoaren aurrean. Hauxe da, Palestinaren aldeko lanuzteari buruz plazaratu dutena. Irakaskuntza. Seguretan lan egitet. Ni nator komunikazio eta teknologiaren sektoretik. Hezkuntzan. Autonomoa naiz. Ni unibertsitatean ikasten dut. Ni orain ikaslea naiz. Irakaskuntzan. Ikasleak. Palestinan gertatzen ari den sarraskia, guztion artean gelditu behar dugu eta denok apoiatu behar dugu hori, eta irakaskuntzan aldetik azkenean 17.000 haur baino gehiago hil dituzte, eta gure ardura ere izan behar du. Dena gertatzen orain dela urte pilo bat Palestinan, ezin da gehiago iraundu, eta uste jendia ez badegula ezer egiten ez dela inoiz bukatuko. Uste detelako sinatu duten bake akordio hori ez delako nahikoa, oraindik ez delako bukatu eta oraindik asko gelditzen delako egiteko. Uste dute nazioartean egiten den presioak eta erabilgarria izan daitekela batez ere igual momentu honetan, ez? Baten du bake akordio batera iritsi dela eta behar da pizkat hori sustatu eta bermatu. Haide hitziken bake prozesu bat ematen nahi dela, ez da hitzeiten Estado palestinoarraz eta ez da hitziken genozidioa, zorren irutzen zait, indeen hau dela pantomima hutxe. Uste dut Israelek genozidio handi bat egiten ari dela eta uste dut kaleratera behar garela hau denunciatzeko eta manifestatzeko. Egoeragatik eta herri zapaldu bati laguntzearen. Azkenean delako kausa handik uste denako markoinela involukratuta, denei olako genozidioa ezin delako onartu. Egia ibiltzen naiz kazerola da guztietan, orain bandera batzuk hartzeagoaz eta hainbat ekimenetan parte hartzen dut, eta jendea animatzen dut, ekimen hauetan ere laguntzera eta aldan guztia egitea sarraski honekin bukatzeko. Saiatzen naiz ez erosten gauzak enpresak dituztenean hor McDonald's, boikote egiten enpresei. Ni nago sartuta Donosti Palestina taldean, ostiralero antolatzen ditugu kazeroladak hemen Donostian Aldezarrean, eta bestela ere ikusten ditudan alditudan gehienak babesten ditut, batzen naiz, eta edukia sare sozialetan mugitzen, isilik ez geratzen, eta aldeten aurrian zerbait egiten. Saiatzen naiz konsumo arduratsu bat egiten, Israelekin lotura dauzkaten produktuak ez konsumitzen, eta planteatzen diren deialdi gehienetara agertzen. Boikota superimportante, Israelekiko boikota, daude 1000 produktu, daude aplikazioak Nozans adibidez horren ingurun aztertzeko, eta bagoitzekin dezakegune egunerokoan, boikota, Israeli boikota nolabait estutzen joateko. Koldo Sáenz, LAB sindikatuko nazioarteko harremanetako arduraduna izan da Hamaikako platoan. Hona hemen, gaurko mobilizazioen inguruan eta Palestinaren aldeko aldarriari eta Israeli egin beharreko boikotari buruz kontatu diguna. Sindikatuek lanuzte orokorra deitu dute urriaren 15 honetarako Gazako genozidioa salatu eta Israeli boikota egitea eskatzeko. Bi deialdi ezberdin daude, baina sindikatu gehienak biltzen dituenak 3 orduko lanuztea aurreikusi du. Eta guzti honi buruz hitz egiteko, Hamaikako platoan daukagu gaurkoan, Koldo Sáenz, LAB sindikatuko nazioarteko harremanetako arduraduna. Arratsaldeon, mila esker etortzeagatik. Arratsaldeon, mila esker zuri.
Esan dugun bezala, urriaren 15 honetarako lanuzte orokorra deitu duzue sindikatuek, zergatik orain? Zergatik orain? Guk uste dugulako, zalantzarik gabe, denbora eta momentua orain zelako, Gazak eta Palestinak badituzte jadanik 2 urte genozidio bat pairatzen, eta genozidio horren dimentsioak uste genuen eskatzen zuela erantzun ahalik eta bateratuen bat, erantzun ahalik eta kontundentena ematea. Ikusi dugu 2 urte hauetan Euskal Herritik artikulatu den erantzuna masiboa izan dela, masiboa bezain zabala, gehiengo politiko, sindikal eta sozial baten erantzun bat izan dela, herri bezala artikulatu den erantzun bat, eta erantzun eta elkartasun horrek ere geroz eta dimentsio gehiago hartu du, ikusi genuen udan bueltaren inguruan gertatutakoa, ikusi genuen ere uda baino lehen, ziren horren negozioen berri jakin zenan ere zelako erantzun bat artikulatu zen, bailantoki barruan eta bailantokitik kanpora ere, eta ziren horrek lan horiei uko egin izanak ere garaipentzat eman genuen, Palestinarekiko euskal elkartasunaren garaipentzat jo genuen, eta ikusten genuen bazegoela klima bat, bazegoela testuinguru bat, eskatzen zuena, olako erantzun bat, eta egoeraren neurrira emandako erantzun bat, eta horregatik iritsi garen tokira, ez. Eta nolakoa izan da ekintza guzti hauen antolaketa eta kudeaketa, ze ez dirudi oso erreza izango zenik guzti hau egikaritzea? Ez ditut gezurrik erranen, eta ez ditut erranen erresa izan denik, baina aldi berean, igual egia da galdera egiten baldin bazenan orain dela egun batzuk erranen izula ariketak igual etzula merezi, baina ondori ikusitan ikuste dut, baietz zalantzarik gabe merezi izan duen ariketa bat dela, eta batez ere aurrikusita bihar aurrikusi ditzakegu mobilizazioen dimentsioa. Baina egia da ez dela ariketa erresa izan, sindikatu ezberdin jaunitz ados jarri behar izan ditugu, eta hori inoiz ere ez da ariketa erresa, toki ezberdinetatik haietzen garen sindikatu ezberdinak ados jarri behar izan dugu, eta horrek baditu bere zailtasunak. Egia da prozesu guzti honetan, nolabait ere 2 fase bezala egon direla, lehenengo elkarrizketak izaten hasi ginenean testuinguru bat zen, non Hego Euskal Herriko sindikatuak solasten ari ginen, nola patronala interpelatu, batez ere, ziren horrek, ekainan edo uda baino lehen, ziren horrekin gertatu zen ikusita kafen gaiak ere ze dimentsio baita mediatikoa ere bai hartu zuen, uste genuen sindikatu bezala patronalak interpelatu behar genituela, sionismoarekin dituzen harremanengatik jo puntuan jartzeko eta beraien jarduera salatzeko, ez? Utelako ere bai genozidioan beraien ardura eta ez txikila gainera. Orduan, horren inguruan solasten ari ginen bitartean, etorri zen estatu mailako deialdi bat urriaren 15erako, eta hor aurkitu ginen bidegurutze batean. Eta bidegurutza zen edo 2 deialdietara joaten ginen, edo 15ko olatua hartzen genuen, eta Euskal Herrian dimentsio propioa ematen genion, eta forma propioa, deialdi propioa ematen genion, beti landu dugun filosofian, ahalik eta zabalen eta kontundentena izateko. Eta bigarren aukeraren aldeko autua egin genuen, 15an mobilizatzeko autua, eta norabide horretan hasi ginen berriz ere solasten gainontzeko sindikatuekin, proposamen propio bat, aldarrikapen propio batzuk, eta deialdi propio bat egiteko. Eta, azkenean, ibilbide horren bukaeran, deialdi honetara iritsi gara. Halare, azkenean, badira bideialdi Hego Euskal Herrian, elak ez du zuen deialdi berdina egingo, argudiatuz, EAEko, Nafarroako eta Espainiako gobernuei interpelazio zuzena egin behar zitzaiela deialdian. Ez zegoen nahiko akordio puntu deialdi baterako Euskal Sindikatu guztiak egongo zinetena? Zoritxarrez ez da aukerarik egon, ni ez nahi zinor bertzen inguruan solasteko,
gure ibilbidea eta gure lan egiteko modua gai honekin denbora guztian berdina izan da, da, genozidio hasi zenetik gure obsesioa modu positiboan, baina obsesio izan da, Euskal Herrian alik eta sindikalgintzatik, baina alik eta mugimendu zabalen eta kontundentena artikulatzea eta horretarako baldintza sindikalak sortzen saiatzea. Ibilbide horrek nire ustez fruituak eman ditu, hainbat mobilizazio intersindikale egin genituen, arrakastatxoa, jendeak eta euskal langileak ulertu dute Palestina ez dela konfrontazio eta eztabaida sindikalerako gai bat, eta gainera gure ustez ere euskal jendartea ere klabe berdintxoetan dago, azken astetako mobilizazioek hori erakusten dute, jendea mobilizatzeko beharra duela, jendea mobilizatu nahi duela, eta ez diola inbertze begiratzen deialdean nork egiten duen, non egiten duen, ze markotan egiten duen, baizik eta Palestinaren aldeko deialdi badagoela, eta karrikara ateratzen dela, behar hori bedolako ez, behar emozionala, behar politikoare bai, Euskal Herrian Palestinaren aldeko elkartasunak hegemonikoa delako, eta gu saiatu gara gizartearen pultsori ulertzen, eta gizartearen eta euskal langilearen pultsoren araberako deialdi bat egiten. Zoritxarrez ezin izan dugu deialdi bakarrean konfluitu, baina horrek ez du ara nahi etorkizunan ez dugunik segituko baldintza horiek sortzen saiatzen. Gazan gauzatzen ari den genozidia salatu ez ezik, aipatu bezala, Israeli boikota egiteko deia ere luzatu duzue. Nola egikaritu beharko litzateke boikotori? Askotan agian jendeak boikotitzen zuten du eta ez dauka oso argi nola egikaritu beharko litzateke. Boikotaz solasten dugunean, guk behintzat, erran nahi duguna da, eremu guztietan Israel isolatu behar dela. Hau da, genozidioa bultzatzen eta genozidio bat aplikatzen ari den estatu kolonial bat den neurrian, eremu guztietan Israel isolatu behar da. Eremu komertzialean, eremu sozialean, eremu politikoan, eremu kulturalean, eta baita eremu sindikalean ere. Ez dezagun antzi, sindikatu deitzea igual gehiagi izanen da, baina bere burua sindikatutzat du. Sindikatu izeneko istra dut, sionismoaren adar sindikala, normaltasun osoz partartzen duela nazioarteko eremu sindikal batzuetan, eta debalde ateratzen zaiola sionismoaren adar sindikal hau izatea. Orduan guk boikotitza erabiltzen dugunan, erraten dugu Israel isolatu behar dela eremu guztietan, baita eremu sindikalean ere horregatik ematen ari diren pausu ezberdina txalotzen ditugu, uste dugulako azkenan gizartaren presioarengatik ematen ari diren pausuak gutxiegi eta berandu heldu direnak, baina norabide egokian kokatzen ditugunak, baina uste dugu honitzez ere gehiago egin behar dela, eta zentzu horretan guk ere sindikatuetatik, gure eremutik norabide horretan pausuak eman behar dugula. Arlo pribatuari erreparatzen badiogu, aipatu duzu elkarrizketan zehar, enpresek eta euskal enpresek zehazki ere dutela ardura Israelen jardun eta genozidioa aurrera eramateko bide horretan. Aski ezaguna dira hainbat kasu, esaterako Kafeen Jerusalemgo tranbiaren proiektua, baina badiragian horren ezagun ez diren beste proiektu batzuk euskal enpresi dagokienez argitara eraman beharko liratekenak? Zoritxarrez bai. Google bezala adibidez, getxon kokatuta dagoen Sener enpresaren aurrean ekintza bat egin genuen, genekielako Senerrek Israelekin, Israelen armagintza industriarekin harremanak zituztela. Baina badaude Irizar kooperatibak berak ere autobusak egiten ditu, autobus militarrak ere egiten ditu, eta badaude hainbat enpresa Israelekin harreman hori dituztenak. Kontuan hartu behar dugu gainera,
armagintza sektorak Euskal Herrian baduela pisu espezifiko bat, eta haunitzetan ere ez dakigula Euskal Herrian produzitzen dena nora joaten den, edo azken iritsiera zein den, ez? Hau da, adibidez, enpresa batean posible da arma baten edo teknologia baten pieza espezifiko bat egitea, zu agian, edo enpresa hori akaso, estatu batuentzako lanean ari da, baina gero estatu batuek pieza hori Israelen kokatzen dute, eta zuk akaso ez dakizu. Orduan, zaila da, ariketa hori zaila da, gu sindikatuan ari gara saiatzen hori ordenatzen, enpresen zerrenda bat egiten, baina zaila dela, baina bai kontziente izan behar dugula kafez haratago badaudela enpresa pila bat, Euskal Herrian, Israelekin harremana dituztenak, eta gainera batzuetan gu jakin gabe, eta momentuan konturatzen gara. Berriki pasaden astean gu sindikatuan enteratu ginen, gure delegatua lanean ari zela, eta enteratu zen, egiten ari zen hori, Israelera joaten zela. Guko egin zion, eta gero sortzen diren gatazkak enpresa barruan, ez? Baina honitzetan, jakin gabe ere, Israelentzat lanean ari gara. Eta urriaren 15 horretatik haratago, badituzue beste ekimen edo ekintzak aurre ikusita alorroni dagokionez? Momentuz ez dago deus ere zehaztuta, egia da, pixkat, lanuzten antolaketan sartu ginean, bazter batan utzi genuela, urriaren 15 antzinera berriz ere ekiteko, eta da patronalari interpelazio hori, ez orduan guk uste dugu sindikatu garen neurrian patronalari interpelazio horretan sakondu behar dugula, lehen aipatu dut, ez, baduen ardura horrengatik, orduan gure lana ja izango da urriaren 15tik antzinera, enpresetan, enpresa zehatz batzuetan, informazioa eskatu, informazioa baldin badaukagu interpelazio zuzena egin, harreman horiek apurtzeko, eta patronalak eta instituzioak interpelatzen. Hori izango da pixka bat, urriaren 15tik antzinera hartu nahi dugun bidea. Eta pasaden ostiraletik, urriaren 10tik Gazan indarrean dagoen sueten horrek kontestua ere nola baita aldatu egiten du, edo oraindik esperoan ekintzak edo egoera nola garatuko den? Gure ustez ez du aldatzen, arrazoi simple batengatik guk noski Gazako herritarren sufrimendua arintzen edo betzen duen edozein akordio txalotzen dugu eta ongi etorria ematen diogu, Palestinako ordezkariek hartzen dituzten erabakin errespetutik, ezin da bertze modu batean izan. Baina aldi berean, zoritxarrez, Palestinaren okupazioak eta kolonizazioak hor jarraitzen du, eta Palestinaren autodeterminazio eskubideak ukatua izaten jarraitzen du. Orduan, hau da, gatazkaren edo gatazka deitzea batzuetan ez da egokiena, baina kolonizazio eta okupazioaren arrazoiak berdinak izaten segitzen dute. Oraindik munduan zehar 5,9 milioi palestinar bizi dire, 1948tik erbesteratu zituzten palestinarren ondorengoak, milaka eta milaka preso politiko daude Palestinako kartzeretan, Zisjordaniako kolonizazioa gero eta gordinagoa da, orduan uste dugu Palestinaren alde mobilizatzen jarraitzeko arrazoiak soberan ditugula zoritxarrez. Gaurkoan hitz egin genezake luze honen ingura, baina gaurkoan hemen utziko dugu elkarrizketa. Koldo Sainz, mila esker hamaikara etortzeagatik. Mila esker zuei. Mila esker. Gaurkoan, Desgaraian, Olaia Intziarte eta beste hainbat artistek Palestinaren alde egindako kolaborazioarekin, Wafa bestiarekin amaituko dugu albistegia. Gogoratu, Hamaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izanez gero. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte. Oliba mikatza izan da, nahi zenuke gozoan. Oliba mikatza
Gozotasun horregatik maite zaitut osoan. Kufia lepoan, horra zein gazte doan, wafa, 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 sua bihotz ondoan. Kufia lepoan, horra zein heldu doan, wafa, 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 sua bihotz ondoan. Arrotasun horregatik maite zaitut osoan. Kufia lepoan, horra zein apaloan, wafa, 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 sua bihotz ondoan. Kufia lepoan, horra zein arrodoan, wafa, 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 sua bihotz ondoan. Etxe apurtua izan da, zutik zaude ukoan. Etxe apurtua izan da, zutik zaude ukoan. Osotasun horregatik maite zaitut osoan.